Hau da Arterra bizimodu, eta duela 10 urte Nafarroko Artieda herrian kokatzen den komunitate soziokratiko bat. Soziokrazia da metodologia bat gure burua antolatzeko, eguneroko kudaketa aurrera eramateko eta hartu behar diren erabakiak hartzeko zirkuloen bidez. Urte hauetan hainbat proiektu jarri ditugu martxan, eta adibidez baratza bat daukagu eta animaliak ditugu baita Arterran. Badago kindegi bat, orain gukalde, kontzerbera bat martxan jarri behar da, baita garagardoa egiten dugu hemen, eta horrez gain ekohabitar aldizkaria egiten da hemen, eta adibidez Europako ekoaldeen sarreraren bulegoa ere hemen dago. Guk gure gas propioa egiten dugu, eta gero topaketak egiteko leku paregabe bat eskaintzen dugu. Gure helburua ez da hainbeste autosufizienteak izatea, baizik eta inguratzen gaituztenekin harremanak sortu eta elkar elikatu. Adibidez, guk inguruan ekoitzen diren produktuak erosten eta kontsumitzen ditugu, eta guk gureak eskaintzen dugu. Lankidetzan ikuste dut oso funtsezkoa dela. Alde batetik, Arterran dauden proiektuak euren artean kolaboratzen dute. Baita inguruan dauden eragileekin harremanak sendotzen ditugu. Gainera, Europatik datozen boluntarioak jasotzen ditugu,